Ba, kogestioarekin jarraituz, e, duela azte pare bat edo asigen ba, bideo e, sorta honekin jarraituz. Aipatu behar dugu kogestioaren interes praktikoa gurean zein dan, jakinaren gainean egon da, esan bezala, ez, ez da bai dago ez dagoela mai gainean, eta ez zaguna den eredu badala, e, jakin marko genuke ze interes praktiko dagoen da eta ze eredu ditugun, eta eredu iretatik zerrikasi egun kogestioari buruz ditzeik ezta, ez da? Eta horretarroko importante da, ze testu ingurutan kokatzen geran e, jakitea. Alemania, baldin bada eredu, Alemanian e, sistema ezarri zanean zegoen eredua, o zegoen egoera, e, gerra osteko egoera bat zan, industria berregin beharra zukaten, eta kezka hundia zeukaten industria errotuarekiko, bai, kanpo kapitala eta sartzen aritu zen, eta kanpo kapitalarek ba, bueno, ba, volatilidadea dela eta ez tala besteak beste, ba, kezka hori bazokaten industria sortu hartzutela, e, aberastasuna sortu alizateko eta partekatzeko eta errotua izan martzela industria hori. Eta ba, fondoan dagoena da ba, industriarekiko edo industriaren garrantziarekiko ezagutza eta kontzientzia, ez da? Horrek okiak ekarri duena eta gaur egun ezagutzen dugun Alemaniaren egoera, ba, ondo jakina da, ez, e, industria aurreratu bat eta, eta bueno, ba, gaitasun e, ekonomiko ekonomikoa, sortzeko gaitasuna eta aberastasuna modu gutxi gora bera koesionatu gurean baino behintzat bai lortzeko gaitasuna duen ekonomia baten motor gixara. Gure testu guru aldiz, zein da momentu ontan? Ba, industriaren pixua erre industrialtza daukagu gurea, baina gurean industriaren pisu euneko gaita da barne produktu gordinarekiko. Eta, e, ba, kresi burta guetan murriztu da. Enpleguaren kasuan, industrialak dira, enpleguaren euneko gaita bi. Gaitasun industriala galtzen ari gera, daukagu eguneko amaseiko amabos, amasei buelta hortan dagoen langabezia eta bat, e, maila teknologiko handi edo ertaineko industria industria guztiaren eguneko amasei komaseia daune honetan eta ertain edo bajua berriz eguneko berrogeita amasei eta horrek eramaten gaitu ba, teknologiaren araberako e, ba, bueno, e, irabaziak lortu beharrean, bageiago kostuetan zentratzea eta soldaten gan eragitea. Or, e, ondorioz, mm, eukibarko genituzke, Alemanian eukizituzten errealiak diferenteak dira eta gari diferenteak dira da, eta erantzun beharreko erronkak ere diferenteak dira la jekinda, behintzat, kezka antzeko eukibarko genituzke, ba, industriaren potentzial ekonomikoaz eta gaitasun sozialaz edo konstiente izan beharko binak ez da. E, gure testu inguruan gainera eta enpresa tipologiari dagokionez, baditugu enpresa kapitalistak eta badaukagu baita ere enpresa industrial kooperatiboen ba, porzentaje esangulatxu bat. E, bueno, enpresa mota guen portaera eta pentsaera gehiago e, zentratu beharko litzateke edo enfokatu beharko litzateke lurralde ikuspegitara enpleguaren emplegu, mantentze eta sortzera, e, kualifikaziora eta inbertsio teknologikora baita ere, ezta? Eta ondorioz erronkak, ditugune erronkak, momentu honetan, ba, industriaren errotzea eta produkzio hemen mantentzea izan barko litzateke, industriaren maila igotzea, langileen ezagutza hobetzea baita ere, eta lanpostuak mantentzea eta sortzea industria arloan baita ere. Nola egin hori? Bueno, erantzuteko ez dugu erreparatu behar eh, ba, kooperatiba kobeak diran edo enpresa kapitalistako behar diran edo forma juridiko konkretuei, baizik eta helburuei. Eta helburua e, gure ustez behintzat izan barko litzateke gure industria sendotu eta sustraitzea. Gaitasun industriala honditzea, lan harreman eta lan baldintzako betzea, eta langileen parte, langile parte hartzean areagotzea izan barko litzateke. Baina azken hau noski jakinda instrumentala da. Kogestiak horretarako aukera ematen du. Kogestiak edo langileen parte hartze, une honetan, enpresa kapitalistetan dagoena, baina parte hartzea handiago albidetzen duten formulak, Eh, hau, hau bideratzeko aukera ematen dute. Jakina da kooperatiba eta enpresa kapitalisten arteko tartea egundokoa dala, iaia gaindiezina dala eta pentsazina dala, eh bueno, ba, enpresa kapitalistetatik transizio bat egingo dala in formula radikalki diferentea dan kooperativismo beraz kogestio ematen du aukera transizio edo tarteko figura modura, ba aukera errealak eskaintzen ditu eta gainera eraginkorra den aukera bada. Ikusi den bezala Alemanian, Austrian edo herri eskandinavierretan. Horrez gain gainera, mm, relatiboki errexea da aplikatzeko, ez da? Beraz, Alemaniatik zer ikasi beharko genuke, e, ba, ereduko gestionatuari ari ez edo. E, jakinaren gainean egonda Alemania erfrentzia nagusien adala. Bueno, ba, amarkarak damazki martxan, eta gauzarik e, gauzari deigarrenetako bat bertan ezartzeko modua izan zen. Noski konsensuak egon zira, eragide difenten artean, baina, eh, derrigorrezko aplikazio bat egintzen lege bidez, ezaugarri konkretu batzuk, dimensio eta jarduera, ezaugarri konkretu batzuk zituzten enpresa guzti guzti guztietan. Enpresa ertain, baina batez ere enpresa handietan, enpresa industrial handietan, ezta? Lege bidez ezartzea beraz, bada gauza berezi bat, eta gaina eraginkorra dala ikusi dana. Legea noski bere utxan ez nahikoa, baina aurrez adostasun bat egin eginda, ba, bueno, egokia dala ikusten da, ez? Hortarako noski borondate politiko bat egon behar da. Beste ondori batzuk ere ekartzen ditu gainera legebidez egiteak. E, bere eremu subjetiboan dauden enpresa guztientzat derrigorrezko izateaz gain kapital sozialaren arkitektura organiko e instituzionalaren ber ba, referentzia orokor bat ere ezartzen du, ezta? Langileen parte hartzearekiko ere gauza bera esan dezakegu, ber ba, referentzia garbi bat ematen du, eredu bat planteatzen du eta ezarri egiten du. Kogestio sistema bera ere blindatu egiten du eta orekatu egiten du langileen eta kapital jaben arteko e, desoreka. Bestaldetik gainera noski mm, kogestio sistema iraunkortzen e, lagundu egiten du. Mm, bueno, erakutsi egiten du ala ba langileen parte hartzea alderdien borondatea baino arau bide orokorraren bidez ezar daitekeela. Baina horrek ez du noski bide bakarra hori danik, eta beste bide batzuk egon barko lirateke gurean oso urrun gaude lege bidez aplikatzetik, beraz, eragilen borondatearen bidez, edo baita ere eragile tartean eragile politikoen interes orokorraren defentsarako aukera modura kontemplatu beharko litzateke. Arrotza dan lekutan, beraz, boro eragileen borondatetik abiatu beharko litzateke eta zein beste baharau bideetatik.